Egunon, Borka. Egunon. Eskerrik asko gure elkarrizketa eskaera onartzeagatik. Zurekin biltzearen arrazoi nagusia, nolabait ere aurkeztu duzun azken lana da alde batetik, eta bereziki bada ere urte hauetan egin duzun lana energiaren eta energiaren erabileraren inguruan, nolabait ere horrek etorkizunari begira dituen galderak, zalantzak, eta gure lurralde ikuspegi batetik dituen ikasgaiak ere. Planteatu ahal zeniguke zein den, gure kasuan, garraio sektorearen energia konsumoaren argazkia gure kasuan. Bueno, nik bakarrik Euskal Autonomia Erkidegoko garraio sektorea estartu dut, baina nik pentsatzen dut orokorrean beste lurraldeen egoera nahiko antzekoa izango dela. Printzipioz, hemen garraio sektorea herri oso industrializatu batena da. Eta, Euskadiko ekonomia guztiz integratuta dago Espainiako eta Europako ekonomien baitan, eta zentzu horretan, ia gitxi gora bera garraio sektorean konsumitzen dugun energiaren mia erdia Euskal Herritik kanpo jendea edo produktuak ateratzeko edo sartzeko erabiltzen konsumitzen dugu. Zentzu horretan, nazioarteko mugimenduak edo Euskal Herritik kanporakoak oso handiak dira. Gainera, nagusiki konsumitzen dugun energia guztia jatorri fosileko da, nagusiki petrolioaren derivatuak, gasolioa eta gasolina. Gero, energia konsumoaren eren bat edo gastatzen dugu produktuak mugitzeko, eta beste bieren persona garraiatzeko. Eta persona garraiatzeko nagusiki auto pribatu erabiltzen dugu. Bakarrik eren bat da transporte publikoa, garraio publikoa. Horrela izango litzateke gitxi gora bera. Aipattzen duzu, nolabait ere, datu hauek neurtzeko erabiltzen ari diren neurgailuak ez dutela nolabait ere behar dugun informazioa asetzen. Bai, datuak bilduz ibili naizenean, gauza batzuekin harritu egin naiz. Adibidez, estadistiketan, garraio estadistiketan, garraioaren datuak ematen direnean, Eusko Jaurlaritzak normalean mugimenduak ematen ditu, baina ez du esaten, estadistiketan ez da jasotzen mugimendu horien luzera, ibilbidea. Eta horrela oso zaila da garraioa, garraioaren argazkia ondo egitea. Zentzu horretak, nik uste dut, utzunen nabarmenak daudela estadistika batzuetan, eta hori ez da gertatzen beste leku askotan, eta hori konpondu behar da. Hori da utzune bat. Eta gero beste alde batetik, ikusi dut nola, estadistiketan, bereziki energia konsumoaren estadistiketan, nazioarteko itsas eta aire garraioa iaia sistematikoki kanpoan uzten dela. Eta horrek dakar, garraioa eta energia konsumoak eta isurketak, eta garraioan sortzen diren isurketak gutxi estea. Nik uste dut, gauzak ondo egin ezkero, eta gero bestalde batetik, normalean bakarrik kontuan hartzen dira zuzeneko konsumoak eta isurketak, CO2 isurketak. Zeharkako isurketak eta konsumoak ez dira kontuan hartzen, baina printzipioz garraioarekin lotuta daude. Eta kontuan hartu ezkero nik uste dut, energia konsumoa garraio sektorean 30%. Egungo egoerari begira jarrita, proposatzen duzu 6 eremutan edo 6 arlotan jardutea. Azalduko zeniguke zeintzu diren 6 eremu horiek eta nor plantatzen dituzun printzipioak? Bai. Nik lan honetan saiatu naiz ikusten ze bide dauden hemen Euskal Herrian energia konsumoa eta CO2 isurketak garraio sektorean murrizteko. Kontuan hartuta, Europako Batasunak ezartzen dituen helburuak. Bide horietan beti bide teknologikoak aipatzen dira, ingeniaria naiz, arlo honetan egiten dut lan, eta saiatu naiz bide teknologiko horiei zenbakiak jartzen. Beti adibidez aipatzen da efizientziaren bidea edo autoaren elektrifikazioa, baina galdera bat dago airean, baina horrek zenbaterako ematen du, eta nik egin dudana da, egungo Euskal Autonomia Erkidegoaren garraio sektorea modelizatu, parametrizatu, eta
parametro horien aldaketen bidez, eszenario ezberdinak aztertzea. Eta, bide teknologikoen artean, nagusiki, 3 aukera aztertu ditu. Lehenengoa da, efizientziaren hobekuntzarena. Adibidez, hasiera batean, arlo honetan dagoen bibliografia eta, ez da delako delako aztertu dut, bildu dut, eta ikusi dut ze aukera daude, ezta? Eta egia esan, adibidez, efizientziaren arloan badago tarte handi bat garraioan energia gutxiago kontsumitzeko. Neurri asko nahiko sinpleak dira, adibidez, pneumatikoak egoera honean mantentzea. Eta, aldaketa txikiak, baina, printzipioz, efizientziaren bidea da, printzipioz, aldaketa irautzaileak gauzatu barik, ezta? Eta, printzipioz, modeloak esaten duena da, horrela posiblea dela, 130 inguruko murrizketak lortzea. Hori izango litzateke lehenengo bidea. Gero, aztertu dut autoaren elektrifikazioarena. Modeloan suposatu dut lurreko garraio guztia elektrifikatzen dela, eta horrela, horrek ematen du, agian energia konsuma eta isurketak 50%an murriztu daitezkeela, erdi batera. Hori da, bigarren eszenarioa. Kasu honetan, kontuan hartu behar dugu, horretarako, praktikoki, garraio azpiegitura osoa berritu behar dugula. Egungo autoak, auto gehienak, gasolina eta dieselekoak dira, eta horrek eskatzen du auto guztiak berritzea. Eta hori, noski, ezin da egin 2 urtetan. Horrek eskatzen du, hamarkada bat baina gehiago zirazki. Hori izango litzateke, bigarren bidea. Eta gau, kontua ez da bakarrik CO2 isurketak murrizteko, kontua ez da bakarrik auto elektrikoa izatea, baizik eta auto horiek kontsumitzen duten elektrizitatea berriztagarria izatea. Orduan, 3. eszenatoki batean nik aztertu dut beste eszenario bat, non eta garraio sektorean kontsumitzen den elektrizitate guztia jatorri berriztagarrikoa dela. Eta, kasu honetan, energia konsumak eta CO2 isurketak are gehiago murrizten dira, hemendik dauka datua, nik uste dut kasu horretan posible da energia konsumoa 80% murriztea, baina, klaro, horrek eskatuko luke energia berriztagarrien izugarrizko garapen bat. Eta hori, nik uste dut hori teknikoki posible dela, baina ez bat ere erreza. Nik uste dut horrek eskatuko luke egungo azpiegitura elektrikoa goitik bera berritzea, eta kontuan hartu behar dugu egungo lurreko garraioa elektrifikatzeak eskatuko lukeela 2008ko konsumo elektrikoaren 40% gitxi gora bera. Hau da, egungo konsumo garraioan ez da elektrikoa, eta horrek eskatuko luke, instalazio gehiago instalatzea, eta, esaten dudanez, hori posible da, baina oso zaila, eta ekonomikoki ere kostu handiak ekarriko lituzke. Orduan, horiek izango litzateke bide teknologikoak. Orduan, ze ondorio ateratzen dut nik? Hombre, ez dira nahikoa. Nik uste dut, argi izan behar dugula, bide teknologiko bakarrak ez dira nahikoa behar diren murrizketak lortzeko. Ze klima aldaketaren kontrako borrokak eskatzen duena da 10 batera jaistea. Hau da, 95%, agian. Orduan, behar dugu efizientziaren hobekuntza, behar dugu lurreko garraioa elektrifikatzea, eta elektrizitate hori berriztagarrien bidez elikatzea. Baina, hori ez da nahikoa. Beste bide batzuk bilatu behar dira, eta nik, horretaz aparte nik beste bi eszenario gehiago aztertu ditut, eta bata da
transporte, garraio publikoaren aldeko apustu oso sendoa,